grabatzen ari garen unean gaueko 12etatik 4 minutu pasa direne honetan, gaur Urrutiko Etxeak eta Zabalak buruz-buruko txapelketa nagusiko final zortzirenetako lehen norgehiagoka jokatu dute Donostiako Atano 3. pilotalekuan, eta partida horren analisia egingo dugu. Javi Zabalak pronostikoak bete ditu eta 22-14 irabazi dio Mikel Urrutiko Etxeari, eta honen bestez, beste 3 norgehiagoka gehiago jokatzeko saria eskuratu du lehendabiziko aldiz. Naiararrak esan dugu favorito zen, baina lehenik eta behin gogora ezagun lehengo astean Mikel Urrutiko Etxeak Joanes Bakaikoaren aurka galdu egin zuela 22-17 emaitzarekin, baina Jon Mari Ezkurrenak txapelketa jokatzeari uko egin dionez, Baikok berriz ere Mikel Urrutiko Etxearen aldeko autua egin du, eta gaurkoan berriz ere jokatzea egokitu zaio aldiz. Javi Zabalak lehendabiziko norgehiagoka zuen buruz-buruko txapelketa nagusian, egia da orain urte batzuk hain zuzen ere debutatu zuen urtean, debuta egin eta bigarren norgehiagoka da Peio Etxeberriaren aurka ipini ziotela buruz-buruko txapelketa nagusian, orduan oraindik ere egin gabeko pilotaria zen, profesionaletan bat ere esperientziari gabekoa, eta gaurko eguna oso bestelakoa izan da beretzat, orain artean konfiantza handiagoarekin zebilelako beste urte horretan baino. Partida oso ongi hasi da, Javi Zabalarentzat oso garbi utzi du zein zen bere jokatzeko era, eman Urrutiko Etxean nekatu alik eta deserosoen eduki eta frontisetik alik eta urrunen, horretarako doaiak baditu noski, hori da bere doai nagusiena, ematea, pilota astintzea, arrotzea, atzean ipintzea, eta hori hasieratikan oso ongi egin du Javi Zabalak. Eskuan gainera bikain sartu zaio, bolea sartu behar izan denean ere fin, eta Mikel Urrutiko Etxeak hasieran ongi eutsi dio, baina Javi Zabala nabarmen xamar aurreratu da alere, zazpina berdindu du Mikel Urrutiko Etxeak, eta Mikel Urrutiko Etxeak ere erakutsi du, jokatzeko zegoela, sakean asmatzen baldin bazuen, bigarren pilotakada horretan beti arrisku ikeragarria eduki ohi du Zaratamoko pilotariak, eta gaurkoan egin batean hori erakutsi du, ongi sakatu du, eta naiz eta Zabala hasieran erasoan ongi ikusi dugun, defentsan urduri xamar ikusi dugu, oso keinu, oso nola esan urduriak eginaz, partidan eroso etzegoela bezala, eta horiek naiz eta partida aurrera ateratzen ari zen, ez ziren seinaleonak, eta oso une garrantzitsua izan da Javi Zabalarentzat, esan genezake une kritikoa. Mikel Urrutiko Etxea 9-7 aurretik ipini den une hori. Bisake ikeragarri onak egin ditu, airearen bila joan da Zabala, baina ez du eramaterik izan, beste bat ezkerrairez oso ongi amaitu du Mikel Urrutiko Etxeak, eta hor erabat kontzentratuta egon beharra zeukan Zabalak, partidan oso sartuta, aurreko urteetako eskarmentua ere hortxe zuen, batez ere lehengo urtean Larrazabalen aurka 24 aurretik joan, eta gerora gertatu zitzaiona, 22 eta 20 galdu baitzuen, eta gaurkoan behar bada oso posible da mamu horiek burutik eta pasa izana. Bederatzina berriz ere berdindu du, dejader bat bota du hilala bizi, eta berriz ere partida berdintzea lortu du, eta hortikan aurrera gainera 5 tantu jarraian egin ditu. Hori oso garrantzitsua izan da beretzat, joko berdinarekin jarraitu du, pilota asko atzeratzen, bolea zongi bihurritzen, Mikel Urrutiko Etxea deseroso eduki eta alik eta aukera gutxien sortzen, eta gainera bera nekatzen, eta hortikan aurrera jada nagusi izan da. Mikel Urrutiko Etxeak eduki du hurbiltzeko intentzio txiki bat, 13-15 ipini denean hain zuzen ere, hor sakean berriz ere ikeragarri asmatu du, eta amildegi ertzeko alambrearen gainean bezala jokatu du, eta egin batean ongi irten zaio norgehiagokaren fase horretan. Hor ere beste fase bat eduki du Javi Zabalak, non burua tentuz mantendu behar zuen, partidan sartuta, berriz ere bere jokoa egiteko aukera zuenean berriz ere egiten hasi, eta hori ongi egin du. Alere, bere aurpegian ikusten zen tensio ikeragarriarekin zegoela, hori
normala da egin batean azkenean bera ere ez dago ohituta bere inguruan hainbeste zurrumurru eta iskanbila eta ibiltzea eta azken aste hauetan binakako txapelketan eta jokatu dituen norgehiagoken ondorioz jende guztiaren ahotan dagoen pilotaria da Javi Zabala eta hori gaurkoan nabaritu zaio, irabazi beharreko partida zuen eta iruditzen zait pisu ikeragarria kendu duela gainetik, zama ikeragarria kendu du. Eta hortxe 13 eta 15 hori izan da Urrutikoetxeak eduki duen azkene hurbilketa, gerora Zabala nagusi izan da, erabat zapratu du pilota Urrutikoetxea frontisetik urruti eduki du, eta azkenerako 22 eta 14 irabazi dio esan bezala garaipen landua, baina garrantzitsua Javi Zabalarena, beste 3 norgehiagoka jokatzeko aukera edukiko du, Mikel Urrutikoetxeak berriz agur esan dio gaurkoan txapelketari, eta honen bestez Javi Zabala izango da buruz-buruko txapelketa nagusian sartuko den 5. pilotaria. Hauxe beraz, norgehiagoka honen inguruan esan beharrekoa, ez dakigu aurtengoa Mikel Urrutikoetxearen azken buruz-buruko txapelketa izan ote den, ala baldin bada benetan pilotari historiko bat joango litzake, hain zuzen ere 3 txapelak irabaziak dituena, eta beste generazio bat noski hasiko litzake. Esan bezala hauxe esan beharrekoa, hurrengoan gehiago izango duzu, bitartean ongi izan, agur.